Eta ia, azten da prezipitaten, guk esaten dugune, ez gana, mineral gatza. Ikusiko zuetan dan total ezberdina. Total ezberdina. Orduan, hori azten da nik prezipitaten, haitzen dugunera, sartun gure biltokitzitara. Eta, perton, etxen dena da, gorde. Ikusi dugu zen egin dugu. Prozeso guztizek, erungo dozku, bakitzi gora bera, egun behar. Baina urte guztizek eskauz, barata. Zentzen dugu guk urritxik maietzera. Eta, bueno, guk aldeko gune gatzaki da, oin ikustiko zuen, batoki bat, kondaira potenti bezona eta historia asko. Urte asko dire hor, gatza etxen. Niñotena da, Euskadiko faktoririk zarrena, eta ez Euskadiko, munduko faktoririk zarrena izango da. Tala, zarrena edo zarren dati. Bueno, zetxen dugu. Amen. Septembrin hasten da entrogiaz. Entrogida banaketi eta eruten dugu. Barruko biltokizetatik biltoki principalera. Emoten dago, ganera hauek bizera, hola, neskatilal ez jantzite zuten dire bertoko handrak, eta gizona beroak, mahonez jantzite, eta paineru beroak berdinera, eta bitxun dagoena. Eta ez da holan momentoko modi, hori beti zen da holan, mahonez jantzite gundire beti. Horun hasten da, oize, septiembrin zelan, batzen dan gatza eta eruten da biltoki principaleta. Amen, zelan da zen batzen. Bueno, eta legogu, maiatzeraino, zertarako. Negun jauzi diren estruktura guztizen. Apurtu. Eta lekorik,